Isildu eta aurrera begira geratu zen. Zerbaiten zain bezala. Baita bere lagunek berehala bat egin ere. Gu ere bagoaz. Hala, erdiko maizterrak atearen heldulekuari eutsi eta danbateko batez itxi zuen atea. Aita eskuekin astatuz bere besaulkiraino balantzaka joan eta haren gainera jaregin zuen bere burua. Arratsaldeko bere betiko lokuluskarako lusatzen ari zela ematen zuen, baina burua bailduta egiten zituen keinu sakarrek seinale zuten ez egoela lotan. Bitarte hartan, Gregor geldirik egon zen maizterrek begiztatu zuten lekuan. Bere planak porrot egin izanaren desilusioarengatik, baina agian barau luzeak eragindako ahuldadearengatik ere bai, ezin zen mugitu. Denek bat hartuta une batetik bestera ekingo ziotelakoan. Denek ziotelakoan zain zegoen. Amaren magaleko atz dardartien artetik erori eta zarata ozen bat egin zuen biolinak ere ez zuen asaldatu. Guraso maiteok, esan zuen arrebak, eskuarekin mahaia joz, aitzin solas moduan. Ezin dugu honela jarraitu. Zuek behar bada ez zarete jabetzen, baina ni bai. Ez diot neba izena eman nahi piztia horri. Eta gauza bakar bat diot. Beragandik libratzen saiatu behar dugu. Ahalegin guztiak egin ditugu bera zaintzen eta pazientzia izaten. Nik uste inork ezin digula esertxore aurpegiratu. Arrazoi galanta, esan zuen aitak berekiko. Ama, oraindik arnasa iritsi ezinik, begirada joan da hasi zen aurreko eskubarrura lehor estulka.